Ba, nik zinemira sailaren 10 urte hauen balantze desente positiboa egiten dut, batez ere ikusita zergatik sortu zen saila hau, ez? Lehen zinemira baino lehenago bazegoen Euskal Zinemaren eguna deitzen zena, non biltzen ziren baita ere pixka bat, ba, urteko euskal ekoizpenak eta abar, ez? Kontua da, egun bat bakarrik izan da, azkenean instituzioei eta lantaldeei eta bertako kidei gonbidapenak bidalita, azkenean egun honek ez zuela lortzen bere helburua, zela euskal ekoizpenak nazioartera bidaltzea, ez? Horregatik erabaki zen duela 10 urte, ba bueno, zinemira saila sortzea eta zinemaliko egun guztietan euskal ekoizpenak jartzea, ez? Helburua zen bertako ba, filmeak kanpora ezagutzera ematea, bertan ikustea, baino baita ere kanpora ezagutaraztera ematea, eta zinemaldia erabiltzea plataforma bezala horretarako, ez? Orduan, zentzu horretan, nik uste dut, bueno, balorazioa positiboa dela, ez? Egia da baita ere, geroz eta euskal ekoizpen gehiago aurkitu ditugula azken 10 urteotan, geroz eta pelikula anitzagoak, aurrekontu txikikoak, aurrekontu handikoak, fikzioak, dokumentalak, orduan erreza izan dela baita ere zinemira bezalako sail bat programatzea, ez? Eta erreza izan da baita ere bertara erakartzea, bai bertako ikusleak, baino baita ere kanpoko ikusleak eta industriak ideak zinemaldira gerturatzen direnak, bueno, ba, ezagutzera zer egiten den hemen. Azken urteotan egia esan nik uste eta argi dagoela euskal ekoizpenen presentzia zinemaldian handitu egin dela, ez? Nik uste aurtengo adibidea ikusita argi ikusten dela, ez? Badaukagu zinemira sail bat, bere programazio propioarekin, baina aurkitu dezakegu filme bat sail ofizialean, Moriartitarren La trintxera infinita, aurkitu dezakegu Maider Fernandez Iriarteren Las letras egi ordizundari berriak sailean, aurkitu dezakegu Perlak bezalako sail batean euskal ekoizpena duen pelikula bat, Oke Arde, Oliver Laxeren filma, eta baita ere Zabaltegi Tabakalera sailean, Maji Barberren Urpean lurra. Eta baita ere, bueno, gero kulinari zinema sailean, azkenean ikusi ezakegu nola zinemira sailaz gain, baita ere badauden euskal ekoizpenak zinemaliko beste sail ezberdin guztietan egoteko, ez? Eta hori izan da, aurten 2019 adibidea jarri dut, baina izan da pixkanaka iritsi geran egoera batetara, ez? Gure iritzia da honek esan nahi duela euskal zinema oso osasuntsu dagoela eta toki guztietan jartzeko pelikulak dauzkala, ez? Eta guretzako hori da notiziarik onena ikustea, hori zinemira sail potolo bat, baina baita ere euskal ekoizpenak zinemaliko beste sail guztietan.